grabatzeko modua berria izan da, zergatik ni ohituta nago egin dituan grabaketak normalkian zuzenan izan dira, eta Tainarekin ordea hasi gara lehenengoan hasi da bateria grabatzen, gero ni hasi naiz basua egiten eta abestia jundia poliki osatzen, ezta? Eta era hori diferentia izan da niretzako, baina oso positiboa, gustatu zait horrela lana egitea, eta oso pozik. Egia esan da oso pozik, zeren ni Maitanengan neukan konfiantza osoa jarrita. Jada lehenago egin genuen lan elkarrekin, de Dispositibes taldean, da orduan oso ondo ezagutzen gara, eta ni proiektu honekin hasi nintzenean oso argi neukan bera izan berzuela nire bajista, eta hortik aurrera historia ia idatzita gelditzen da.